gaur 2016ko urtarrilak igoan, bueno, ba hemen estrenatuko dugu gure obra Albaola Itsas Kultur Faktorian eta Donostia 2016ko eskutik gatoz, beraik sinatutako programa baten barnean Itsasgileak. Gu Astrolabion Teatroa talde antzerkiko talde berria gara eta Epetrel Julio Villarrekin solasean antzeslana aurkeztuko dizuegu. Epetrel Julio Villarrek idatzitako liburua da, la Epetrel Cuaderno de un navegante solitario, Julio Villar puntako mendizale bat zen, eta istripu bat izan ondoren, bueno, mendia itxasoren gatik aldatu zuen, berak belantzi txiki bat eskatu, eta bueno, ba, munduari bira eman zion lagurte eta herrian, ez? Eta orduan liburu hau idatzi zuen. Oso liburu polita da, ez da esaten zaien kuaderno de bitakora, marinelen kuaderno de bitakora bat al uso, etzik eta bizitzako filosofia eta gogoeta bat, ez, oso modu poetikoan idatzita dago. Obra hemen egitea guretzat importantea da, ze emango jo guk uste dugu oso kutsu berezi bat, ez, lekuak bertan ja bere xarma du, ez, hemen itxasontzien artean inguratuta gaude, eta guk uste dugu oso aproposa dela horako itxasoko historio bat, ba hemen txe bertan antzestea. Me lo he pasado muy bien, me ha gustado mucho, lo hacen muy bien. Me pregunto si yo me parezco a ese chico, al chico de la película, eso me cohíbe un poquito, pero me ha gustado, ¿no?